Ni naz izan naz eta jarraitzen naz izaten Niketz taldeko gitar jolea eta besaria, 20 urtez. Eta bueno, Bermeora etorri nintzen eta bueno, horre santa ezagutu nun. Eta bueno, hasi ginen esperientzia konpartitzen eta bueno, eta sortu gendun Kurudo, ez? Leku bat gara-garduak edaten jarraitu aldogun eta bide batez gure barruko unibertso hau esplotatu eta eutxi horri, ez? Hasi nintzen institutuen bateriz etxoten, etxien, da bueno, hortik sortiokin joten talde bat, Bermeoko talde bat Josefinasetan bateri barik gatu zirela, neuri detxu doztien, da bueno, akoratain lehenengo taldien Nosferatu izan zen, Antxok Urtiek. Da bueno, Nosferatu eta gero, Kode izeneko apurtxo dia taldia serizo haue sortu ginen 2000 hortien. Eta gero Kode eta gero, Kode da segurtun zen, itxin gendun, da apurtxo bete batu nintzen Inigo Sarantonegaz eta Kaktus sortu gendun. Eta kaktusegaz batera Atlantidan bebai egon nahi, urte edo alan gutxi gora bera. Eta orain arte baina Txaberegaz batu, da Kurudo sortu gendun, da ontxartu. Kurudo sortu zen, apurtxo bet gatuten ginen, baso txiko dalan, da apurtxo bet fantasia bat hasi zen, ez da? Hasitzen zen gari zen berbetan, egunen baten igual talde bat itxen badugun, ondongo esan du modura itxie, da apurtxo bet izan zen beti apurtxo fantasia etxu, Lotu gaitu nahi izan da, kondexio adizkietasuneko kondexio bat izan gendune horazirako baten, eta beti zeo zer egingo bagenu egongo zen hori gure gustuen mailara, egongo zen dana. Orduan horregatik eta hasi ginen hor, izan ere hasi zen unikornio kanibal dituko ginen, lehen, eta eskerrak norbaitek esan zigula hori hobeto kentzea. Como mucho quitar. Bueno, izatez oin atera dugun lehenengo kantarekin, mediatan eta da jarri dioten etiketa edo, hori stoner metala edo horren inguruan ibiliko ginen. Baina, gu beti egiten dugu analogia bat hormigoi makina batekin, ez? Hori apur bat soinu hori arenoso edo ezakin esaten da hori, ez? Apur bat harrien artean ibiltzeko modukoa, ez? Eta apur bat hori. Gero hartin beti esaten du hori, sonido camionero. Apurtxu bete, gogorra... Krudo. Sakona, Kurudo azkanin, Kurudo. Gu hauntxek urte asko gehiago nabaritzen zen igual metala, ez da? Danak iten zen zaurien metala, baina gero urtikaz ikusten da estonerra gero eta gehiago, nik ikusten dutena, gehiago estonerra soinuek gero eta gehiago ikusten dugu. Euskal Herri zen, badauz talde txuek, ez dut talde batzuk, estoner horitzen dagoena. Nik esango nuke be, inkluso gure jatorrizko taldeak ere, badaukiela stoner doinuak ez, segun zein zatitan eta zein kantetan bai. Eta Euskal Herrian badau taldeak, badauz. Ezakit izango den tendentzia bat edo, baina eskortatzen dena ez. Eta eskerrak badauela bai. Urte asko diez musikin gainin gauzela, bai entzuten da joten, da influentziak asko da guz. Ez bakarrik metal esku eta stoner eskuek, gu musiki estilo asko entzuten duguz. Bai alda esan jazza, bluese, rocka, country... Bai egia da igual elkarrekin gauzenean ikusten ditugula hainbat talde. Gehien bat igual gure produziorako eta garabeketetarako adibidez bikote bat diezen taldeetan fijatzen gara ea zein mailatan dauzen, zein soinu mota daukien, zein volumenetan jotzen daugien bai eta gehien bat horreri erreparatzen diogu eta ez estilo hori baino, ez? Azkanien tema bakotxa pelikula bateri buruz dago apurtxo behitute. Edo, igual hobesan da filmetan igual oinarritzen ditugula letrak. Bai. Baina ez dute horreri buruz zuzenean hitz egiten, ez? Igual
filme bakoitzak ematen digu euri ideia bat, eta gero ideia hori plazaratzen dugu igual maila sozial batean, edo guk agian injustuak diren auzietara eramaten ditugu, ez? Beti izaten dugu, talde batek, edo talde bat izateak suposatzen duela konpromesu sozial bat, ez? Orduan, karo, guk horren aldekoa gara, eta igual adibidez azkenengo kanta, Jango hori buruz ez doa, baina bai Jango filmak eragin gaituela letra bat egiteko, baina letra horrek ez du pelikulari buruz hitz egiten, baizik eta arrasakariari buruz, eta guk salatu nahi dugun gai bati buruz, ez? Talde batzuk badauz duo bezala, ez da, bai, influentzi modure, bai ikusi dugu beti, hori, ze duo dauzen batez Euskal Herritxik, eta ze formato dako jenda, zela nintzen dago epurtxoi prestatu, hori, soinu, ez da, bai, ez da, influentzi alan ez dakogu, Hombre, ezagutzen ditugunak hori, tipiko niñak eta txiko tornado, gainara ikusi ditugu jotzen, eta koldo harrapatu nuen kontzertu baten, eta, eskatu nio Mercedesea gerturatzen zen, saltzea sendolako trikimailuak zituen jotzeko eta soinua tratatzeko, ez? Eta tipoa superjatorrak, hori, azaldu zidan dana, eta apurtxu bat horri esker konfigurazio bat eukin eman, apur bat soinua tratateko, ez? Ezkenan geudana guk egin dugu, gurra batu dugu, eta hori oso, esan guratxo izan zen gurtzako, gure azikerarako, azikeran gauz, izaten? Bala bai, ez da? Bala bai, Galiziako bala, igual, soinu aldetik igual gehiago oinarritzen gara soinu horretan, balako soinuan, Niña Koyote eta Txiko Tornado soinuan baino. Apurtxe influentzi, bai bada influentzi, apurbete, bai... Estiloagatik igual, ez? Igual Niña Koyote diz apur bat rockeroagoak eta bala metaleroagoak, ez? Bai. Eta beste Galiziatik datorzen bi neska eta Kriston Kaineroak. Bai diese influentzizek, zaskanien gu hauntxek jaio gara eta apurtxoet bai ikusi daurek taldiek jakitzeko zelan mobitzen dizen eurek da... Eta sendolako trukuak erabiltzen dituzten soinu aterateko. Azkenean gitarra bateri baju soinu ateratzea ez da horren erraza. Eta alda, posible da. Hombre, faltan beti botako dugu. Faltan bota ez da igual itxa, baina... Baju beti ongo da, dau bardina egiten... Hori da, azkenean gitarraren soinua bi lerrotatik atera, bat baju ampli da, eta beste bat gitarra ampli da, eta baju amplia baino lehenago pare bat efektu jarri, distortzioa eta buru bat soinua eraldatzen duen, graberantz eraldatzen duen pedalak edo lako jokuak. Ja, hemendik aurra izango ziren trukoak, eta dana ezin da esan behar. Ez brometan, baina... Los trucos, ¿qué trucos usas? Hasta ahí poler. Hasta ahí poler. Historia urrunetik omendazo Beltzatzu bien morroia zineneko Esan du moduen ontxek jaio gara, ontxek dana barrize garotzako, lehenenkoko bideoklipe atara dugu. Dr. Schultz, Spotifyen be dau, da gitxik hori jungo gara hitzen. Spotifyra izeten abistizek, sueltuek, eta bideoklipek be bai. Eta gero ingo dugune da, igoten dugunin igual boskanta gutxora bera Spotifyen ingo bilduma bat egin, album bat elez. Eta gero beste, hau zengo da purtsuet kara A izatilez, gero beste kara B ingo dugu ze beste abesti batxutakuz askanien, igual izen berdinarekin bi lan, ez? A-side, B-side, alako zer egiteko. Apur bat, 80ko hamarkadarekin lotuta dagoen gauza bat da, eta gu nik uste dut melomanoak garenok eta beti 80garren hamarkadako gula hor apur bat girin horrekin, ez? Eta, ezakigu ez da zin formatutan aterako dugun, igual berbenir, ez, esaten den bezala. Igual momentuz kanta bat eta badeko bost kanta ateratzeko modun, ezakigu nola, ez da noiz ere. Argi dau, plataforma digitaletan igual egon behar diela, 21. mendean gaudela, eta horraino, ez, momentuz. Eta gero igual fizikoan aterako dugun eto ez, ikusiko dugu, agian bai. Gaur egun sare sozialak eta da kriston trampoline, ez da? Kriston eskaparati, bai kontzertuek etopateko negaz situazio egora gaitzik, gatsa be da, formatu be jasaritza da apurtxo eta erraru da apurtxo parata da,
sare soziala ba hori garrantzitsuti ez da kriston laguntxinu da. Izeteko da gentiri ailegateko, ba bai. Gainera oin da ber, apur bat, nik edozin egoerari alde honak ere ikusten dizkiot, ez? Eta oin dena geldirik egoteari esker, ba sortu dugu hau, bai. Osea, izan da apur bat daño edo etxo kolateral, ez? Izango balitz modun. Eta horri esker hemen gaude, bai. Eta bueno, orain beti hasi gara honekin apur bat lagunen arteko gauza bat, beti izango da lagunen arteko gauza bat. Baina egia da ere, ba bueno, zenbait pausu edo urrats aurrera joan dela, ba gero eta gehiago nahi dugula, bai, ez? Apur bat ematen digu egarri sentsazio hori, ez? Bitu hori bai guzandu aputxe eta azpimarratu, ze txaberdino da, oneri egoerari buruz danak ikusten dauz gauze txarrak, ezta? Bai, klaro, espalik izan esango egore gaitxik, hau esan sortuko. Osa, guk askanien pandemizen gatuten ginen, txabernetxien, eta lan sortu zen, eta lan nintzu amabi abesti, eta lan sortu zen. Edo inkluso etxean egon da honek audio bat bota, eta melodiarekin, eta bai. Igual uneko 50 marra zeuria da, ez? Bai, ez da bera bateria jolia izan, bai, da hori, zerbeza bigaz, ba, jo, hau iruaz. Bai. Eta, bueno, ditxo y hecho, ez? Gaur egun, papurtxoet, hariño kantxaten gara. Hori, da, papurtxoet bai, dauko, zeuk esan zune, kaduzidadi hori topi, gaur egun, ba hori, batxutan abesti bat imitzen zu lagun batena edo bestina, eta igual esun txuten abesti guztiz ez, hauz? Edo Spotify indako zu lista bat, eta zu ikusten lehengulese disko bat goitik beraz, eta zauzkan bizeten, abestizek zauz igual ez zuzen txuten hori zauz aurrera pasaten atxera, lehen kontra izaten zen, bai. Hartuten zen zuen album bete edo, eta kotxin, da jo, edo Walmanan, da emoten zen zuen aste bete, ba hori, disko bateri, ba hori, para barik. Gaur egun, bai, apurtxo da nino, kantzaten gara? Nik esango nuke igual ondino ez dugula hori ezagutu, ez? Nik uste dute iraungitxera eta hori egongo dela plataformen menpe, ez? Imaginatu, Spotify izten dauela hemendik 5 urtetara, orduan iraungitxera eta hori izango da, ez? Behintzat, plataforma horretan dagoen musika, eta nik uste dut musikari gehienok jantzuten dugula Spotifytik zehozer, ez? Orduan iraungitxera eta ondino nire ustez erratiboa da eta ez dugu ezagutu. Egia da hori, bastantak esan duena, ez? Bine ja diskoak ez dira entzuten atik zetara, ez? Igual egiten ditugula gure erreproduzioarako zerrendak. Playlistek eta... Eta horregatik igual nire ustez ja talde modun, agian ez du merezi ja 10 kantetako disko bat ateratea, igual oin kantu bat, pepinazo bat botatzen dozu eta, bueno... Edo lehenko kantak bai, ba hori, tipikonak, Metallicak eta honenak, 8 minutukuek izaten ziren, kriston buelta, punteu, ostabe, abestu, 8 minutu. Gaur egun ikuste dut, itzen basune bideoklipe edo abesti bet 8 minutukue, jentek itxik ingo zezauen horrek 8 minutuk entzun nik uste dut, ja kantzetzen dauela, osea, horregatik. Bai, bueno, baina hori da, eskau oso zagona izan lik, Bai, nik uste dut hori... Apurtzeto lokorrien. 8 minututako produktua izan likela, kriston produktua, ba, jendea ez dagoela agertu halako lan luzeak eta landuak entzuteko prest, ez? Hori da nire ustez arazoa. Eta da, ba, bueno, bizimoduarekin loturiko zerbait, ez? Ba, dena gaurko, dena orain eta dena harin, ez? Eta gure bizimoduak ere halakoak direlako, orduan. Bai. Egiten ditugun produktuak hortara begira egin behar dugu. Baldin eta nahi badugun bizi iraun, ez? Mundu honetan. Kriston espientza izan da. Gogo handizeka sartun du, ze naiz eta beste talde batxutatik etorri, niri ilusioen jo, eskanin lagunekara, eta ez da, beste gauza berri bat eta zauz ilusio gehiago gaz, ez da, bideoklipe, da biztize, oso gustora. Bai, apurtxo bete grabadozkune bideoklipe. Bai, tipoa apur bat, bai, kamera eta... Kamera, apurtxo bete. Apur bat... Esan da, minkotxe... Bai, ez esan izenik, ostela, igual... Bai, jolín. Guapo gonda, prometan. Tipa lagune, grabatu diguna, bideoa grabatu diguna lagune da, eta, bueno, azpeintxea polito, arratsalde batean egin gendun, eta hor egon ginen, barreka. Eta hau da jolas bat guretzako. Lehen, duela urte bete, gendune ilusioa zen abestiak ateratena, eta hori deko ilusioa da, ja, jo alizatearena, ez? Eta, bueno, hori izan duguna lehen, ez? Zenbat eta gehiago ukui, orduan eta
bantxeade edo ezakit, edo green gehiago sortzen da horrek, ez? Eta bueno. Da bueno, arrerie, ez da, bueno, gitxik badu, Bado. zabaltzen jenti dago ikusten, jentiri guztain jatxo. Ez da etxe sorpresa modu hartun badau bien, zozer barrize edo alan. Gero kritike bai dauz, bai, bueno, behin por ahora nahiko ondo. Ametik animeten dugu jentie, gustaten badatxun, Txaberek esan dagoelez, Hormigoi makina. Hormigoi makina soinua, gustaten bazaizu, hau da zure taldi, sartun, YouTubeen, Dr. Schultz, Ikertu, harakatu, eta konpartitu, ez du ezer kostatzen. Azkenean da gure... Bai, ja. Gure crowdfunding bakarra, jendeari eskatzen dugun gauza bakarra da, konpartitzea, eta gainera bitu, hemen bai, hausnarketa bat, ez? Askotan ez dugu besteen lanak konpartitzen, pentsatzen dugulako agian gure lanak ez dira helduko, baina gure lanak berdin helduko dira, konpartitu, besteena konpartitzen dugun edo ez? Azkenean da, kontu bat, solidaritate kontu bat. ¿Matar blancos y que te paguen? ¿A quién no?
Admito que formamos un buen equipo. Baldin eta nahi badugun bizi iraun, ez? Mundu honetan. Qué bonito ha quedado eso, Joder, macho. Luego corta. Te va a dar un curro, no intenta hacer esto en su casa. Horrek balio du. Ya está, ¿eh? Tac.